Kaixo, Berrobiko Mikel Berantzara naiz, txerritegin gaude, hemen Berrobiko lesme txerritegin, eta bakizu, eguneroko egiten, hodi jana pixka bat ematen. Arraza bada duroka, eta du oso haragi infiltratu, oso haragi beta handikakoa, eta zu kozinatzeko garaien ez du ura botatzen. Da oso haragi xamurra. Jateko garaian oso ona, oso goxoa eta merezia. Hemen azitako txerrikumeak, Iriarte jatetxean ere anaian restaurantean, jartzen ditugu, oso ondo jartzen ditugu, eta egizateko txerrikume oso goxoa dira. Txerri hauen zaintza da instalazionak eduki, gero txerriak ondo zaindu, garbitasunak, mimo askokin azitako txerriak, zeade pentsua ere eman bartzeiena ona eman, zerealaz betetako pentsu bat, artoa, soja, gara eta garia. Eta horrekin, haragi ateratzen da, zuharretu. Txerrikumeak hiltzen ditugu, 20-25 egun hortarte hortan hiltzen ditugu. Komeni da, bere aman esnekin daudela, goxoak ateratzeko. Hemen gaude erditzeke lan, hau da txerrikumeak txikienak dauden tokia, daude dira 7 eguneko txerrikumeak, bere kalefazioan daude hemen goxo etzan da, bere amatxon esnea jartzen dute, eta gero etzan da. Eta bida, hau da goxo. Hau da txerriaren karneta, eta dauzka honek 5 parto. Eta bere historialen jaio direnak 17,3 da. Hau da, egizateko txerri oso ona. Destetatuak 16 dijoa eta oso txerri ona. Txerrikumea ikusi dituzue eta orain nire anaia Felixekin Iriarte jatetxean uzten dizuet txerrikumeaz gozatzen. Hemen dago txerria, bale? Txerrikumea. Dauzka 4 kilo inguruola, bale? 20 egun. Gatza. Bandejan jarri. Eta laben sartuko dugu txerrikumea, bale? Laben jarriko dugu 150 graduta eta vaporekin, bale? Inbar deuna da, nezetasun hori lortu. Denbora izango duna da, 2 ordu tardi hortxe bilikoa, bale? Sekretoa, nire txerrikumen sekretoa, aizkenen da mimo hondikin ditea. Ikustu osagaiak ez dauzkela, katza olioa eta labean sartzea, baina materia prima, garrantzitsuna materia prima da, eta gero mimoz handiz egitea. Hasieratik guk ez dakik gendun nola azpokatuko gendun jatetxea, baina zietun kontatu ginen, zala gure etxean gendun produktu bat, txerrikumea, baki gendun nola zion azita, eta orduan, kilometro 0 eta historioi dena leheno ez zeo handiken ezan hainbeste entzuna, baina guk kontatu ginen, garrantzitsua zala gure jatetxean sartzea. Ikustu duen bezala, denbora ja 2 ordu tardi pasaie, eta txerrikumea etatzen joa, bale? Ikustu duen bezala, dago krujiente, bale? Azala, guri gustatzen egun bezala. Haragia, dago SSA, bale? Eta azala, krujiente hon behar du. Joseba, hemen dezu gure txerrikumea, bale? Gu prestatzen dugun txerrikumea, bertakoa. Eta gonbidatuta zaude, nahi zunen, etorri probatzea.